Inork ez du zalantzan jartzen Frantziako sukaldaritzak munduko goi-mailako gastronomian izan duen eragina. Y sin duda, Francia ha sido un referente. Aurten San Sebastián Gastronomika Kongresuak Frantziako sukaldaritzako izen handiak bilduko ditu, askoren maisu izan diren sukaldariak. Hauekin batera estatuko izen handiak eta noski goi-mailako euskal sukaldariak, baita gogoz datozen gazteak ere. Frantziako sukaldaritza ispilu izan bada ere, gure betiko sukaldaritza hortxe dagoela azpimarratu du Hilario Arbelaitzek. Musika klasika lehen ona zen, uan ona da, eta biharre ona izango da. Eta nik uste lehengo sukaldia guria hala da, eta horrek pixka bat berezitasun bat sortzen du, baita ere, kanpotik etortzen den jende guztiai. Aurtengo kongresuan lehiaketak ere izango dira, sumiller, gin tonic edo parrillero honen aukeratzeko hain zuzen ere. Eta nobedade modura gaztadastaketa. Espainiako 12 gazta Frantziako beste horren besteren parean. Eta igandean dastatzeko aukera. Aurten 1.500 parte hartzaile inguru espero dira, 12.000 bisitari inguru eta antolatzaileak martxan hasteko gogoz. Yo me lo como y eso mismo te digo yo con esta canción. Esa es mía, ¿eh?